La reunión está transmitiendo, ¿vale? Eta, ahora bai. Life is life. La. Vale, ba, listo. Eskerrik asko. Leizuri, zuke egingo duzu mikrofonena eta guztia behar baduzu nire laguntza, nik egongo naz, ere bai, prest. Vale, Raúl, eskerrik asko. Zuei... Agur. Agur, gero arte. Gerarte, eskerrik asko. Bueno, hasiko gara, dano prest, gauz? Vale, hitz egin nahi eskero badakizu ezelan zan, ezta? Hitza hartu hemen txatean eta nik zabalik aukiko dut eta mesedez pasentziagaz, emongo dutzuet berbea, bale? Idazkari, az naiteke? Bai. Bale, oso ondo. Ba, egun ondan hori, eta gatikeko udaleko maiatzeko osoko bilkurari hasiera emango dotzegu, gai zerrendako lehenengoko puntu da, arteko akta onartzea, hala badagokio. Badau zeu zer esateko honen inguruan? Ez? Bueno, ba, beraz, akta onartu egiten da. Eta gai zerrendako bigarren puntura pasatuko gara, alkatetza dekretuen kontu emotea, honen inguruan bere bai maiatzeko batzordean kontu eman genuen, beraz, inork ez badauka inolako komentario edo ekarpenik egiteko, aurrera pasako gara baita ere. Hirugarren puntua da, plan ekonomiko finantzieroa onartzea hala badagokio, hemen ere bai, hau ere bai maiatzeko batzordean aztertu egin genuen, eta baita ere kreditu modifikazio, diktamena egin genion, baina diktamena aurkeztu edo azaldu aurretik idazkari, mesedez, azalpen bat eman nahi badozu konstantzia geratu degien publikoki, plan ekonomiko finantzieroaren inguruan. Bai, hau informazio batzordean tratatu genuen, eta orduen igezko likidaziotik, igezko aurrekontuaren likidazioa egin zanean, arauetako bat, batez ere, erregela gastuaren arauetako hori esan bete, zeren eta igez egon ziren aitortutako obligazioak, igez egon ziren diru sarrera baino handiagoa izan zen. Orduan, baina, berez, regla de gasto delako hori, 54.000 63 eta 62 eurokoa izan da, limite horretan pasau bera regla de gasto hori, eta orduen aurten egin behar duguna da, igazko desekilibrio hori konpentsatzeko, hemen aurkeztu den plan ekonomiko finantziero hau, eta plan ekonomiko finantziero honetan proposatzen da konpensazio hori, igazko desekilibriotik konpensazio hori, hurrengo bi partidetan egitea. Hartzea, adibidez, jarduera sozial kulturaletik 4.064 euro, eta inbertsioetako ugarteko argiteriatik 40.000 euro, eta plan ekonomiko finantziero honetan proposatzen da bi partida hauen importeak, aurrekontuan ez ejekutatzea, erderaz inejecutar deitzen dena, igezko desekilibrio hori konpentsatzeko. Plan ekonomiko finantziero hau onartu egiten bada, bidaliko da Bizkaiko Foru Aldundira, eta Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratuko da. Orduen horren inguruan uste dut, deitarmen bat dagoela ez dut zuri. Bai. Hemen dago, maiatzeko batzordean egindakoa, 2019ko udal aurrekontuaren likidazioak gastu erregela ez dela bete adierazi digu, 44.064 eurotan, egoera hori konpontzeko plan ekonomiko finantziero bat onartu behar da. Udal gobernuak aurkeztutako planean hurrengo aurrekontu partidak basan emotea proposatzen da. Jarduera soziokulturalak 4.064 euro eta ugarte auzoko argiteria 40.000 euro. Diktaminatu egin zan eta emaitza izan zan aldeko aho batez, aldeko botoak, EAJ, GTI eta Bildu hiru alderdiek aldeko botoan hartzen. Beraz, proposamena da, bilkura honetan, diktamen berbera, mahai gainean jartzea bere bozketara. Beraz, bozketara pasako gara.
Lehenik eta behin, bildu. Bai? Vale. GTI? Vale. Eta EAJ? Bai, esan du, ez? Bai, Mikel? Bai, GTI? Bai. Eta EAJ? Vale, hau batez, onartuta geratzen da. Beraz, Iker Aldundira sinatuko dugu, dokumentua euskeratu egingo dugu, eta sinatu eta Aldundira bidaliko dugu, bai? Bai, hori da. Eta Bizkaiko aldizkari ofizialean. Eta Bizkaiko aldizkari ofizialean publikatu. Oso ondo, eskerrik asko. Hurrengo puntura pasako gara, aurrekontu aldaketa, gai zerrendako 4. puntua, aurrekontu aldaketa, plan ekonomiko finantzieroan jasotako kreditu basa onartzea hala badagokio. Azaldu nahi baduzu idazkari, honen zergaitia aurreko puntuarekin lotura zuzena dauka. Hau da, aurreko puntuan onartu dezutena ejekutatzea, aurrekontu aldaketa mugimendu baten bitartez. Aurreko dokumentuan proposatzen zen, bi partida hauetatik baja ematea, jarduera soziokulturalak eta ugarteko saneamendua, eta beraz, orain bozkatzen dena da mugimendu hori, aurrekontuan mugimendu hori, baja horiek emotea. Eta horren inguruan nik uste dut, baita ere diktamen badaguna ez. Bai, maiatzeko batzordean baita ere diktamen bat egin genuen, kreditu basa espedientea, aurrekontu aldaketa, plan ekonomiko finantzieroan proposatutako basak, hurrengo aurrekontu aldaketa bidez gauzatu behar dira, jarduera soziokulturalak 4.064 euro, eta ugarte auzoko argiteria 40.000 euro, eta hauze diktaminatu egin zen, eta emaitza izan zen 5 taldeko boto, EAJaren 5 taldeko boto, eta GTIren abstentzio bat, eta Bilduren 2 abstentzio. Eta gaurko bilkura honetan, diktamen berbera bozkatzea proposatzen du. Bai? Bozketarekin hasiko gara, Bildu? Txone, Alberto, berbea mongotzut zuri. A ber. Bai, Alberto. Guk hori diktamenean jasotako boskak mantenduko ditugu. Bi abstentzio. Bale, eskerrik asko. GTI? Bai, gurea bere abstentzioa izango da, gaurkoz. Bale, eskerrik asko. Eta EAJ? Bai, honintze? Bai. Bai, barkatu nahi zuri. Bai? Ez dute argi ikusten plan ekonomiko finantzieroan egindako proposamena jasotakoa da bi partida horietan bajan emotea, eta bueno, egon diren bozketa batzuk hemen, baina, bueno, abstentzioa dinot. Ulertzen duzu? Zer esan nahi duzu? Bertan, bozkatu egin da plan ekonomiko finantzieroa baja horiekin. Bai. Baja horiekin. Eta aho batez onartu. Iker, nik uste dut, bai, orain ulertzen dut zer esan nahi duzun, baina alderdi bakoitzak bere askatasun osoa dauka, nahi duena bozkatzeko, eta bere arrazoiak esango ditu, beraz, zuk ez badakozu teknikoki inolako erreparorik jarri behar, legala ez dalako edo dana dalakoa, zure iritzi soila bada, mesedez, abstenitu iritzi hori emonez, ez dauka lekurik bilkura honetan. Zure iritzi pertsonala bada behintzat, eta errespetatu behar dugu beste alderdiek zer esan nahi duten. Eskatasun osoa eta eskubide osoa daukatela. Bai, baina... Zure iritzia nahi baduzu beste momentu batean, joan zaitezke bat edo bestearekin kafe bat hartzera, eta komentatzera, baina zure iritzia da, plen honetan ez dauka lekurik. Nik be... Onartu, markatu. Mikelek dauka hitza. Falta idazkariarena dela uste dut, ze hori ezer esateko badeko aurretik esan behar du. Ez gure erabaki ematen gauzenean koazio bezala. Nik uste dut horrela dela. Eta ia prozedimentu bat hartzen badugu gauzak egiteko. Ez, Mikel. Ez da nik izan beharrekoa, Oin da momentua, zenik ez bosketa. Zure momentua amaitu da. Barkatu, Mikel, zuek boskatu da. Zendik ez dakiz zer boskatuko da zuen. Baina nik dinona da, plan ekonomiko hori onartu da
proposamen hori onartu da baja emoteko bi partida konkretu horietan. Bi partida konkretu horietan. Eta orain boskatzen ari, azken finean, bata bestearekin lotuta dago, eta hau da, ejekutatzeko plan horretan aurrikusi dana, eta hemen ez da, hau batezko bosketa hori ikusi. Idazkari, galdera bakarra egingo dotzut. Badaukazu pega juridikoren bat, ezinezkoa da horrelako erabaki bat hartzea juridikoki, legalki? Onartuta bere... Orduan, hori horrela espada, beste guztia zure iritzia da. Albertori emango diotitza, esan dezala nahi duena, eta ja, puntu hau bukatu egingo dugu eta hurrengora pasatuko gara. Ez dut uste, hau lekua danik, momentu hau zure iritzia da. Ez. Teknikoki esaten ari zaren ez ebez, beraz. Onartu kontrako botorik ez dela. Idazkari, izildu egingo zaitut eta Albertori emango diotitza. Bai, Alberto. Bai, nien naiz hartuko idazkariarekin eztabaidan, nik bai azalduko dut, gure boskak ez duela mugimendu hau oztopatzen, baiezkoa ziurtatuta dagoelako, ez da beharrezkoa. Agian kontraesan izan daiteke, baina eskutuko arrazoi batzuk ere egon daitezke, adibidez txostena erdara utzean aurkeztu izana, eta alakoak hor jokoan bestelako kontu batzuk ere zar daitezke gure aldeko boska osokoa ez izateko. Baina aldeko boska ez emotetik kontrako boska emotera hor salto eta alde handia dago. Eta nik uste dut guztiok ezagutzen dugula zein dan aldea. Kontraesanak kontraesan, guk gure boskari eutziko diogu, uste dut, komisioetan gure azalpena eman genuelako. Batez be, orain dela hain gutxi onartutako aurrekontu bat mugitzen hastea eta partzeatzen hastea urgentziazko gauzak ez direnean, edo gure ustez urgentziazko gauzak ez direnean, hor ere bestelako erabaki batzuk egon daitezke eta bestelako arrazoi batzuk iker. Ez bakarrik, zergaitik aurrekoan baiezkoa emonda, oraingoan ez duzue baiezkoarekin jarraitzen plan berean sartzen baldin bada. Hor, bestelako arrazoi batzuk ere egon daitezke. Eskerrik asko, Alberto. Gai zerrendarekin jarraituko dugu. 5. puntua, finantza iragonkortasun txostenak, eta orain bain, idazkari puntu hau azaltzeko hitza ematen dizut. Baina, bueno, zuri. Iker, 5. puntuan gaude, mesedez. Finantza iragankortasun. Azken finean da kontu emotea. Leixurik bi aldaketa proposatu ditu. Alde batetik 50.000 euro egitea alkatesaren boterearekin kreditu igarri moduen. Aurrerago bozkatu nahi den Katikako elkarte, ostalaritza, enpresei, diru laguntzak hori kreditu partida moteko. Eta gero beste alde batetik da, 40.000 euro hurrengo portuan sartuko dena baita ere, Ugarteko kreditu igarri bidez, Ugarteko argiteria hori kreditu igarri bidez, etorkizunean obra hori esleitu eta ejekutatzeko. Horrek ez luke honek arazorik emango diru finantza sostengarritasunari dagokionez, beti ere kontu ematen bada mugimendu horietaz plenoan, eta gero Bizkaiko aldizkari ofizialera igortzen bada. Orduan, orain egiten duguna da, Bizkaiko aldizkari ofizialera dokumentu horiek, informe egiten duguna da kontu emone plenoan, eta gero finantza iragankortasun txosten hauek bidali Bizkaiko aldizkari ofizialera. Bale? Oso ondo. Eskerrik asko, Iker. Beraz, kontua emanda, inork eserrez badauka esateko, hurrengo puntura pasatuko ginateke, 6. puntua, aurrekontu aldaketa, Ugarteko argiteria aldatzeko kreditu gehigarria onartzea hala badagokio. Puntu hau ere bai, modu batean edo bestean, 3. lotura dauka, hau da, plan ekonomiko finantziero horreri eutzi ahal izateko inbertsioetatik diru kantitate bat
aldatu edo kendu egin dugu, baina inbertsio hori aurten 2020an egiteko asmoarekin jarraitzen du udal honek eta beraz proposatzen da erremanentetik 40.000 eurotako kantitate hori hartzea berriro ere destinatzeko Ugarteko auzoan farola edo argiteria barriak jartzeko. Hori izen da mugimendu guzti honen asmoa, kontuak ekilibratu egin ahal izateko gure inbertsio kapazitate hori galdu barik, alden heinean uste dugulako inbertsio garrantzitsua dalako herriarentzako, ez dakite idazkariak zerbait gehiago badaukan honi gehitzeko. Ez, vitamina dekozu, ez? Bai, gai hau baita ere maiatzako batzordean aztertu genuen eta diktamen bat egin genuen, kreditu gehigarria Ugarteko argiteria, aurrekontu aldaketa, diruzaintzaren gerakinaren bitartez, hau da remanentea, 40.000 eurotako partida eratu nahi da, 16.501.002.01 partida, 40.000 eurotako Ugarteko argiteriaren obra egiteko. Diktaminatu egin zan eta emaitza izan zan 6 aldeko boska, 5 EAJarenak eta 1 GTIrena, eta 2 abstentzio Bildurenak. Eta gaurko bilkura honetan proposamen berdina jartzen da bere bosketan. Beraz, bozkatu egingo dugu, henik eta behin Bildu. Bai. Guk diktamenean jasotako boskari, utziko diogu, 2 abstentzio. Oso ondo, eskerrik asko. Gure aldetik baietza. GTI bai. Eta EAJ? Horintze? Bai. Bale, eske kongelatuta geratu da zure imagina. Bale, eskerrik asko. Beraz, 7 aldeko boskarekin onartuta geratzen da. Bale, bidaliko dugu Bizkaiko aldizkari ofizialera, 15 egunez jendaurrean egon. Bale? Jendaurrean dagoenean entzuten da, bai ez? Bai egin da Iker. Bale. Bai. Itxon, bidaliko dugula Bizkaiko aldizkari ofizialera, 15 egunez jendaurrean egon dadin. Jendaurrean dagoenean erreklamaziorik ez badago, behin betikotzat onartuko da aldaketa, bale? Oso ondo, eskerrik asko. Eta hurrengoko puntura pasatuko gara, 7. puntua, COVID-19 eta bere ondorioak direla eta gatikako komertzio, ostalari, zerbitzu, enpresa txiki, enpresa ertain eta autonomoei diru laguntza ekonomikoak emoteko oinarri arautzaileak. Bueno, COVID-19 bezala ezagutzen dugun virus honen ondorioz, osasunerako ondorio larriak izan ditu, hainbat pertsona gaixotu eta hainbat ere bai hil egin direzelako, baina osasunaz aparte bere bestelako ondorio batzuk izan ditu, ekonomian inpaktu handia izan du, eta guk tokiko erakunde bezala nahi duguna da modu xume batean edo alden heinean gure gertukoen enpresa, ostalari, zerbitzu, enpresa txiki, enpresa ertain, komertzioi, alden heinean, diruz laguntzea, alarma egoera hau eman zanatik itxita egon behar izan duten enpresa zerbitzu horiei, izan dituzten gastu orokor horiek behintzat laguntzen ordaintzea izan da gure asmoa, horretarako proposamen bat egin zan batzordean, udal bilkura osatzen dugun 3 alderdi politikook, Euskal Herria Bildu, Gatikako Talde Independenteak eta EAJ-PNV bat egin genuen ideia honetan, eta 3 alderdien artean dokumentu bat landu dugu. Hemen dugu dokumentua esku tartean, dokumentua publikoa egingo dugu, iragarri egingo da, baina bai jak hemen plenoan gauden eta hemen inguruan eztabaidatu eta bozketara jarriko bai dugu, laburki gauza pare bat baino ez ditut komentatuko honen inguruan, ondo baderitzozue. Sedea zein da, oinarri arautzaile hauen sedea da, COVID-19 eta sortu dituen ondorioak kaltetu dituen Gatikako komertzio, ostalari, zerbitzu, enpresa txiki, enpresa ertain eta autonomei emon beharreko laguntza ekonomikoen arauketa, zein izango den objektua, diruz lagundu daitezkeen ekintzak edo proiektuak izango dira jarduera ekonomikoari eustea sustatzen dutenak. Negozioaren funtzionamenduari erotutako gastu finkoak, virusak
tik babesteko hartutako neurriak, inbertsio berriak eta bar, negozioaren egokitzapen teknologikorako neurriak, hori bai laguntza hauek zuzenduko dira, IAS zergaren bitartez gatikan egoitza fiskala duten eta alarma egoera sarri zenetik hala beharrez itxita egon behar izan duten komertzio, ostalari, zerbitzu enpresa txiki eta ertain eta autonomoei. 50.000 eurotako partida ahalbideteko du udal honek, diru laguntza horiek emon ahal izateko, eskatzailearen bete beharrak eta bar guzti horiek publikatu egingo ditugu behin dokumentu hau onartu, eta informazio guztia zabalduko da, epeak eta bar zeintzuk direzan azaltzeko. Guretzako garrantzitsua izan da forma aurkitzea, ogasun batzordearen bitartez diru laguntza horiek ebatziko dira, gehienez 1.000 eurotako zenbateko finkoa emango da, txikizkako saltoki edo ostalaritzako saltokien titularrei, eta gehienez 700 euroko zenbateko finkoa egoitza fiskala udalerrian duten merkatari eta ostalariaz bestelako sektoretako banakako enpresaburu langile autonomoei. Eta guretzako garrantzitsuena izan da, gero beste alderrietako ordezkariei ere bai aukera emango dutzuete, bakoitzak zuen iritzia eta ekarpenak egiteko, baina partida hau nahikoa ez bada, eskaera guztiei erantzuteko, esarritako gehieneko zenbatekoen arabera proportzionalki banatuko da, partida berriak habilitatu daitezke horretarako, gu egoera aztertzen joango gara, birus honen ondoriozko egoera aztertzen eta zurribiliko gara udalaren partetik. Partida barriak habilitatu behar diren ala ez aztertzeko, eta gastatzeke lotu daiteken zenbatekoa, bigarren deialdi baterako gorde genezake, edo adostu dugun artean, familiei laguntzeko partidera bideratuko dela. Honek izango lirateke oso modu harinean, zertzelada batzuekin, gure eskutartean daukagun dokumentua, esan bezala onartu eskero iragarriko dugu, publikoa egingo dugu mundu guztiak ikusi degin zein den, asmoa izan da alderdi guztion artean ekarpenak eginaz uste dugun gure herriarentzako onura, gure herriko komertzio, ostalari eta enpresei onura ekarriko dien zerbait sortzea, eta, asko luzatu naz, ez dakit Mikel, Alberto, zer esan nahi duzuen, zerbait esan nahi baduzuen honen inguruan, Alberto, lehenko eta behin. Barkatu, galdutatago. Mikeli pasatuko diotitza eta gero zuri? Bai, Mikel? Nik ez dut behar hitza, dana uste dut azaldu duzula orokorrean, nik oki ditut horre gauzabi ez dakit argiegi estekoa zena on multzo guztian, pandemian inguruko isialdi hau behartuta edo dana dalako honetan sortu diren arazo txubi eta nik ametik ikusi junak, ez? Gero, aparte, ameko diru laguntzana eta ados gaude horrela egiteko, baina lehengo egunean, komenta nuen, apurbet desmadra da eskuela, azkenengo egunotan, como el feudo libre de control, gatike, eta etorri da eskula, mungi beteko jentea, inolako zerik kontrolaten ez direla, neurriak edo jarri diren neurriak edo legeak edo. Eta, leixurin erantzuna, niri ezazten guzta asko, azken baten esan zendun gure ardura zela salaketak egitea edozinen moduan, eta nik gure ardura uste dut alkatetzari bideratzea da geure iritzia, ez? Baina, hori horrela itxiten badugu ardura, horrela lotuko da. Beste barik, ez dotzet bueltarik emongo, ez dira honek garaiak nazketan ibilteko, etorriko da denbora azterketak egiteko zabalago eta urrunetik eta hurbilagotik eta dana hori. Eta beste asuntua da, kontuatu garela, igual apurbet lasai gabiltzela
zerakaz, oin deskonfinamentuko erabakikaz, ez dakit. Igual izango da gure ezagutza falta edo, baina badago salbo herritxako antzeko edo, herri honena antzeko zerak, honek tabernak eta herriko zerak, kanpo futbolako adibidez, edo pensionistana edo jubilatuen egoitza adibidez, urduri zen eta zerean entzuten da zabalik dauzela. Nik ezin dut esan ikusi dauzela zabalik dauzela, ez da egia, baina entzuten da, zen nire koinetu eta dabitzez urduristik eta bueno, hori daine, ez dakite. Horrela bada, edo hori kontrola dugun beste herri batzu zelan, ze igual gabiltzez apur bete hor desberdintasuna egiten, beste gaz konparatuta. Gauze baten igual permisibo egi, eta honetan igual gauz larra iztututen, ez? Hori azterketa bakarrik da. Bai, Mikel, eskerrik asko zure ekarpenengatik, oin, 7. puntuan gaude dokumentuaren onarpenean, hori igual izango litzateke gehiago 8. puntukoa, eskaerak eta galderatakoak, baina, bueno, aprobetsatuko dute bai erantzuteko zure lehen ekarpenaren inguruan, efectivamente oso arduratuta gaude, albo herrietako gazte asko gatikara datozelako, aprobetsatuz gatikan udaltzaingorik ez daukagula, ez dagoela hainbeste limitaziorik gehien bat aurreko faseetan, orainan egitziagoia ordutegiak eta zehaztuta ez dauzelako, eta egunero iluntzean gazte kuadrilla piloa daukaguz gatikako puntu ezberdin batzuetan, esarritako babes neurri guztiak horietaz paso eginaz. Nik ez notzuen esan zuon ardura dela hori salatzea, nik esan notzuen gainera, nik ia egunero ertzainari deitu egiten dio dela. Enteratzen naizelako bertan dauzela, abisu ezberdin egitu delako, nire etxean nago ordu horietan, eta ez nabil polizia lanak egiten herri osotik, baina edo nik ikusten ditut, pasatu naizelako kasualidades, edo beste pertsona batek ikusi dauzelako, eta abisatu egiten doztelako, eta nik neuk deitu dut hainbatetan ertzainara pasa daitezan, egoera hori ekiditera. Baina, zuok zinegotzi bezala, ere bai bakarrik komentan hotzuen, askatasun osoa daukazuela, edo niri abisatzeko, nik ertzainari abisatzeko, edo zuok ere bai deitzeko. Beste herritar batzuek ere bai egin duten moduan, beste herritar batzuek esan dozten nire ere bai, ez eta zinegotzi ez izan, erantzukizunez jokatu dutela, eta horrelako egoera bat ikusi dutenean, uste dutela ertzainari deitza egoki izan dela, eta egin izan dutela. Hori baino ez, baina egia da, arduratuta gaude, ez daukagu udaltzaingorik gatikan, eta guri tokaten jaku polizia lanak egitea. Udal gobernuari bai, baina, herritarrak erantzunkizun hori daukagunean, danoi dagokigu, baita ere ez, ardura hori eukitea. Konpartitzen dut zugaz ardura. Eta bigarrenik, guk alde batetik badauzkagu jaurlaritzatik datozkigun ordenak, eta gero beste alde batetik ere badauzkagu eudeletik etortzen zaizkigun gomendioak eraikin batzuen zabaltzearen inguruan. Hemen arazoa zein da taberna izan edo esatea, eraikin publikoetan daudela, kirol eraikinetan daudela, bigarren fasean zabaldu daitezkela, baina aurreti asko babes neurri batzuk behar dira. Eta gainera, frontoikoa ez da frontoiko taberna da, jubiladuen taberna. Beraz, hauze beste fase batean zabaldu beharrekoa, oniritzia ematen digutenean goitik, ez da gure kapritxo bat zabaltzen zistea, badakigu zer nolako arazoak izaten ari diren, ekonomikoki, orain hitz egingo dugu laguntza behar duten enpresa horien inguruan, baina ez daukagu ezin digu zabaltzeko baimenik emonen, guk ere udal bezala goitik ez daukagulako horrelako baimenik egoera honetan gauden bitartean. Gaurko egunean, teknikari hemen daukagu, udalean daukagu, eraikin publiko guztien aforo barriak kalkulatzen ari gara, urondoko txokoa ere bai zabaldu daitezke, baina aforo barriak kalkulatu behar dira, desinfekzio lanak martxan jarri ditugu aste honetan, beraz, datorren astera arte martxan ezin dira jarri,
hau ez da hain erraza zabaldu daiteke eta dana ateak zabaltzen ditugu pare-parean, aurretiazko prestakuntza batzuk egin behar ditugu, eta horretan ari gara. Dana dela, talde independenteko zinegotzi batekin nik guzti hau, deitu zidanean, galdezka honetan, komentatu egin esan dio, nik eman dizkiot dauzkaguzan arrazoi guztiak, baina errepikatuko dizkizut zuri, edo nori, ez daukat inolako zerarik, inolako problemarik, aztertzen ari gara guzti hau, eta horrete asko lanak egin barritugu. APP batek nire lan egiten ari gara aurreti asko zitak eta barra fororen inguruan hartu alizateko, guzti honen inguruan zuok informatzeko, aste honetan lantzen ari gara, eta hurrengoko pausua zuok guztiok informatzea izango da, beraz, informazio guztia aukiko duzue, baina, karo, guk ere bai jasotzen ari gara. Beste erakunde eta beste leku batzuetako informazioa dana modu egokienean egin ahal izateko. Eta beste herriekin kontaktuan gaude. Urdulizekoa badakigu, baina adibidez Loiuk zarratuta ditu, Plentzak ere bai zarratuta ditu, gure eskualdeko herriak ere bai zarratuta daude, Maruri, piztinetako taberna eta piztinak independenteak dira bata bestearengatik. Egoera ezberdina daude, banan-banan aztertu behar direzela. Nahi duzun denbora guztia daukagu honen inguruan hitz egiteko, eta guk gauzak egiten edo aurreratzen goazen heinean informatuta egongo zarete, bale? Alberto, nik ez dakite eskaera eta galderetara jo nahi baduzun, dokumentoren inguruan hitz egin. Dokumentoren inguruan. Bai, ia kapazan nahi zen labur azaltzen, ezta? Azaldu nahi dut apurtxo bat, gure taldearen bizipena, erabat subjetiboa, bizipen guztiak bezala, zelan ikusi dugun guk hau prozedura eta gaur arteko ibilbidea, ezta? Pasaden hilabeteko plenoan edo osoko bilkuran funts bat sortzearen beharra edo adierazi genuen, alkatesak erronka horri heldu eta batzordean planteatu zen, batzordetan ja, Maetzako batzordetan planteatu zen COVID-19 eragindako kalte ekonomikoei larrialdi egoeran behartzala, holako funts bat, eta dokumentu baten gainean hasi ginen lan egiten, Abantoko udalak edo manejatu zuen dokumentu baten gainean, bestelako batzorde, esoiko batzorde batera konbokatu zen horretarako, eta bertan, proposamen zehatz bat heldu zitzaigun, eta egun batzuk horri zuzenketak edo ekarpenak edo egiteko aukera. Prozesua gaurkoan bukatutzat edo eman nahiko genuke, ea posiblea dan, nik badakit olako testu bat sortzea oso denbora gutxian oso zaila dela, bai horren ardura hartu duen pertsonarentzat eta gero forma emon behar dion pertsonarentzat oso lan gatza dela, kontrarreloj edo ibili garela, gainera azken uneko zalantza batzuk izan ditugula ere testuaren gainean, baina nik ikusten dut lortu dugula gitxieneko akordioa, hobeto landu genizakena, denbora eduki eskero bai, baina nik uste dut gitxieneko horretara ailegatu garela, eta badala hiru talde politikok edo nolabait zoriontzeko arrazoia. Laudorioak eta gero, testuarekin sartuko gara, testuan, hor bi zalantz edo nagusik dauzkagu orain zeharka, emailez edo azaldu zaizkiguna, baina nahi nuke hemen hori osoko bilkuran hoien konstantzia edo geratzea. Lehenengo eta behin, honi dimentsio bat hartzea oso zaila da. Ez dakigu zenbat enpresak, zenbat autonomok, zenbat komertziok eskatuko duten diru laguntza. Printzipioz 50.000 euroko diru laguntza dago, edo partida dago gordeta. Ez dakigu zenbatek eskatuko duten. Hori zaila da, orain jakitea. Beraz, masimoak eta ezartzea, 1.000 euroko masimo hori jarri dugu, baina gertaliteke be, eskaera guztiari erantzun ahal izatea,
eta oraindik ere dirua sobera gelditzea. Eta horretarako ikusi dugu beharrezkoa bestelako puntutx bate horretan gehitzea. Ezta? Diru guztia espada banatzen, bigarren deialdi bat edo egitea, edo bestela gizarte arloko diru laguntzetara bideratze hori. Hori nik uste dut ezinbestean, gelditu behar dela, diru laguntza sozialak edo diren partida guztiak gastatu behar direla. Azkenengo euror arte. Bai? Eta gero, bestetik, hori, lehiaketaren gainean hori, ez dakit hitzez zein dan hori, norgehiagoka publikoa edo, ez bai, horren gainean zalantza geneukan, entzunda geneukalako olakoak edo ematen direnean, norgehiagoka bat emoten danean, eta diru laguntzak banatzen direnean, hor merituak edo valorazio batzuk egin behar direla, puntu batzuk ezarri behar direla, horren adibide garbia daukagu elkarten diru laguntzen araudia, bai, zeinetan puntuen arabera egiten den banaketa, ezta? Karo, idazkariak horren falta do, ikusi dau oraingo dokumentu honetan, eta hori salbatzeko bestelako hori ekarpen hori eman da, ezta? Ez dakit, gauza dauden moduan, eta horregatik idazkariari entzun nahiko nioke, gauzak azkenengo produktu honek salbatzen dituen lege aldetik estandarrak, ez dakit, lege aldetik baldintzak betetzen dituen, edo, ez dakit, galdera idazkariari egiten diot, edo, ez dakit, erantzun alduen pertsonari. Bai, a ber, bale, galdera honek bizati ditu. Alde batetik aipatu duzu, Alberto, zer gertatuko litekeen, behin deialdi hau egonda, eta eskaera aurkezteko epea gortut eta, eskatzaileak ukita eta jakin eta hori, behin guzti hori amaituta eta diru laguntzak emonda, dirua soberan geratuko balitz. Nik uste dut egokina dela beste deialdi bat, beste arau batzuk ateratzea, eta beste deialdi bat egitea, eta bertan, espreski esatea, aurreko deialdean jaso ez dutenak, ez dutela jasoko, edo horrelako irizpide bat. Zehaztea. Gauzak zehaztea, baina beste deialdi bat egitea, eta nik ez nuke bideratutako gizarte larrialdietako laguntzetara, arrazoi batengatik. Gizarte larrialdietako laguntzak, batez ere, Eusko Jaurlaritzak ematen diru laguntzen digun, diru kopuruak ematen dizkigun kopuruak dira, eta helburu, ez da entzuten? Bai, entzuten da, baina ez nago zurekin ados, gero esango dut zergatik. A ber, beste helburu konkretu batzuk dituzte, eta orduan nik bananduko nuke alde batetik. Diru laguntza hauek gizarte larrialdietako objektuarengatik, gizarte larrialdietako laguntzetatik. Eta gero, bigarrena zuk aipatu duzuna da, ni dakidala, bertan zehazten dana dela, ointxe, azkenengo aldaketak zehazten dute adibidez, ostalariei eta txikizkako saltoki komertzio minoristai limite bat ematea, beti ere eurak justifikatzen dituzten gastuak limite hori berdindu edo gainditu egiten badute. Eta gutxiagoko gastuak justifikatu behar dute, limite hori ez ematea baizik eta justifikatutako gastu. Eta enpresarekin eta autonomoekin beste X limite bat dago baita ere, aipatu ditu Luisurik, 700 eta 1000 euroko limite hori daude, eta hori. Hombre, norgehiagoka lehiaketa horrek suposatzen du konkurrentzia kompetitibo bat, eta orduan hori bai valorazio bat egin barko zan kasu honetan, nortzdekon puntuazio gehiago, nortzdekon puntuazio gitxiago. Hemen zuzenean, egiten dena da, eskaera guztiak onartu, eta eskaera horiek, berak justifikatutako gastuei erreparatu, eta horren arabera dirua kopuruak eman edo ez. Hombre, nik hor ikusi dut eta galdetu egin dut eta erantzun diate, zer gertatuko liteken, zuek prestatu dozuen dirua, baino, dirua baino eskatzaileen arabera, zuek hasiera batean aurriko dozuten irizpideak
baliozkoak ez balira. Baina, bueno, hor, badago hor apartatu bat, esanez, kasu konkretu hori ematen badela, hasierako kopuru hauek, 1.700 euroko kopuru horiek reformulatuko, bergantulatuko egingo zirela eta reformulatuko egingo direla eskatzaile guztiei akogida hori emoteko. Biltzen duzu, orduan hor, nik uste dut sekulako matematika finantzieroa egin beharko dela, hori gertatzen bada, zuek bergantulatu beharko duzue, aber zenbat kopuru ematen zaion, enpresa bakoitzari, kasu konkretu hori gertatuko balitz. Hainbeste eskatzaile pila bat egotea, eta hasierako sistema hau, 1.000 euro emotea eta 6.000 euro emoteak, agortuko balu edo gaindituko balu 40.000 euroko hasierako partida hori. Baina, bueno, horiek dira, nik gitxi gora bera, bi aspektu horietan ikusten duzan asuntuak. Pentsatzeko, bai. Beraz, juridikoki egoki ikusten duzu gaur onartuko genukela. Bai, ez da norgehiago, baizik eta zuzena da aspektu hori, baina, klaro, gertalik eskatzaile asko egotea eta 50.000 euro, baina gehiago, hasierako 1.000 euro edo 6.000 euro hauek bete aldez izatea, baina zuek, eta orduan... Aurre ikusita daukagu. Bai. Aurre ikusita dago, okerrezkonago, ez da? Hori da, Alberto. Alberto, zure dudak argituta? Bai. Orduan dokumentu honeri, indarra eta sendota... Barkatu, dena den azkenengo hitza ogasun batzordeak ikiko luke, eta horrek proposamen bat egingo lioke osoko bilkurari, osoko bilkuran bukatuko luke prozesua edo ogasun batzordean. Ogasun batzordeak aurkeztutako eskabideak aztertuko ditu eta ofizioz egingo ditu emandako datuak zehazteko, ezagutzeko eta egiaztatzeko beharrezkotzat jotzen dituen jarduketa guztiak. Horien arabera, ebazpen proposamena egingo da eta organo eskudunari helaraziko zaio. Udaleko alkatetza lehendakariari. Dekretuz egiteko proposatzen da arinago egiteko. Ze bestela, ekaineko plenora arte itxaron beharko genuke onartzeko, publikatu eta bar. Ogasun batzordeak ebazten duena elkartekin egiten dugun bezala. Urrengo egunean, argi auki eskero, alkatetza dekretuz bideratu daiteke. Orduan, orain 10 eguneko hau onartu eskero, 10 eguneko epe hori zabalduko litzateke, honi, ez dakit, baten batek edo, kontrakorik edo, esateko hori baluka, eskontzetan bezala. Iker? Eta gero ja dokumentazioa aurkezten hasiko litzateke jendea? Karo, guk deialdia zabaldu beharko genuke. Gero baita ere, ze EPEA hor ikusita dago justifikatzeko, ze, klaro. 10 egun. 10 egun, bai, baina noski, klaro. Hori argi dago. Publikatze hori da. Larrialdi zera data martzan jarri hor ebazpena edo... Ikerrek dino aurkezteko epea. Ez lehizuri, aurkezteko epea da... Zein epetako konvokatoria gastuak. egitetan momentutik, bai, 10 eguneko epean, hori argi dago, ez dino. Diru laguntza emon da, noiz justifikatu behar. Alarma egoera esarri zenetik itxi egin behar izan dutenek. Momentu horretatik. Bai, baina noiz lehizuri, noiz justifikatu behar duten behin diru laguntza emon da. Ez, aurretiaz, Iker. Eskaerarekin bat, dokumentu astuzu irakurri? Bai. Guzti hori dokumentuan jasota dago. Bai, aurretiaz, bai. Ez dinen, gero interpretazio arazoak ez egoteko. Ze galdera asko gongo dira. Dokumentuan jasota dago. Bai. Alberto? Listo. Vale. Orduan, hori, hiru alderdien arteko akordioa danaz, sendotasuna eta indarra emoteko, pleno honetan proposatu nahi dugu dokumentu hau, pleno honek onartzea. Bakarrik, bozketa baino lehen dago gauza bat esan nahi diot idazkariari, eztabaida ez dut zabaldu nahi, baina zin naiz aguantatu, sentitzen dut.
gizarte arloko laguntzak ez dira bakarrik Eusko Jaurlaritzaren eskumen. Udal legea daukagu eta bertan udalak ere eskumendunak gara. Beraz, horren inguruan, hurrengo batzordean ja lasaiago hitz egingo dugu, baina hori argi geratu dadila. Eta orain bozkatzera goaz, bale? Ekarpen guztiekin gaur goizean utzi dugun dokumentuari bilduk, bai eskoa, GTI, Bai, eta EAJ, onintze? Bai eskoa. Beraz, aho batez onartu egiten da. Idazkari, orain... Aklarazio bale, zuri, bai. Arrazoia dekozu, udal legea hor dago, zerbitzu sozialen eskumenak hor daude, baina Eusko Jaurlaritzatik jasotzen dugun diru laguntza horiek binkulazioa daukate partida konkretu horrekin. Horrek AESak dira, Jaurlaritzatik datozenak, eta Bai, familiei laguntzen inguruan hitz egiten ari gara, eta horren eskudunak gu gara. Bai, baina, bueno, beste partida batzuk dira. Alberto? Hori, ez dakit, argitzearren. Bai. Gizarte laguntzena hori da 3.000 euro famatu horiek, ezta? Eta IAE ez... Ez, IAE ez, AESak. AESak, Jaurlaritzatik datozenak dira. AESak dira, oin 7.000 euro gehiagorekin hori da, 18.000 euroko partida daukaguna osatuta, eta gero bestetik familia laguntza edo, horiek dira 3.000 euro, 3.000 eta 300 horren inguruan. Eta gu eskudunak gara horretan. Bale. Horregaitik, baina batzordean hitz egingo dugu lasaiago honen inguruan, bale? Bale, orduan, dokumentuari dagokionez, idazkari, orain, publikatu egin behar da, eta itxaron egin behar da, ezta? Indarrean egon arte, deialdia zabaldu ahal izateko. A ber, bai, publikatuko dena da, alkatetza dekretu bidez ingo dan konbokatoria, baina konbokatoria horrek aipamena ingo dio gaur onartu dan oinarri arautzaileei. Bueno, azken finean edukia berbera izango da. Naiz eta formalki alkatetza bidezko dekretu konbokatoria baten bidez egin, baina edukia berdina izango da eta aipamena ingo dio gaur onartu da oinarri base reguladora edo oinarri arautzaile hori, bale? Bale, egin diezaiola mesedez mentzio espresa gaurko udal batzan aho batez onartu dela, bale? Bai. Bueno, bale, eta 8. puntura pasatuko gara, eskaerak eta galderak. Bai, Alberto? Txan, Ai, barkatu. Bai. Elkarten diru laguntzena hori gaurko izan, edo bazan, edo ez dakit? Urten da, ebazpena, ja, egin dira ordainketak. Bai. Bale. Bai, badakit, ordainketak egin direla. Bai, sinatu zen, webgunera igotzeko ere informazioa bidalita dago, sare sozialetan ere gaur igoko dugu, elkarte ezberdinei ebazpena bidali jakea eta ingresuare bai egin da. Nik horren gainean eta datorren ikasturteko zerari begira, ekarpen, hobekuntza edo gauzak gehitu nahiko nizkioke urrengo urteko prozedurari, ezta? Baina igual ez da norain momentua, lankainetik aipatuko ditu denbora eukiko dugu, hemetik eta aurrera, baina bintzat nik honen konstantza gelditzeko eta horrela nire apunte mentala hemetik ezabatzeko, disko gogorretik, bai? Zelan ulertzen dugu guk, Euskal Herria Bildutik zelan ulertzen dugu guk diru laguntzena, elkartentzako diru laguntzena. Nola baiteko, eragina izan behar dua herrian, ez da, modurik edo adibidearik zuzenena da, udalak emandako diru laguntzaren bitartez, ekintza bat antolatzea, eta horren kontsumitzaileen nolabait esateko, herritarrak izatea, ez da, gatikarrak izatea. Ikusi dugu, oingo urtean, ez dakit aurreko urteetan nolakorik edo gertatu dan, hor, eskaera pertsonalak dauzenak, hau da, elkarteak ez direnak, bestelako bide batetik edo igual landu beharko genituzkela. Reperkutzio eragin herritarrongan daukan eragina ez talako so argia, ez dakit. Orduan,
elkarten diru laguntzen partidatik baino, ez ote dan zuzenago subentzio, patrozinio edo lako bide bat jorratzea. Eta hori da zuzen be, hemen planteatu nahi duguna. Datorren urteari begira, olakorik ezin dan sortu. Gauzak argiago gera daitezen. Hor bagaude elkarte multzo bat, gure ekintzak antolatzen ditugu beti Gatikako herriari begira, bai? Baina hemen badauz beste batzuk eta partida beretik elikatu edo elikatzeko asmoa daukatenak, nolabait, eta hoien eragina ez da herrian nabaritzen. Esan aldute, nik Gatikako herriaren pegatina eramaten dut, hemen soinean edo dana alakoa, bai. Baina, bezeroak, kontsumitzaileak, ekintzaien kontsumitzaile, normalean ez gara Gatikarrak izaten. Orduan, ez dan hobe patrozinio bide bat, patrozinio edo bide bat zabaltzea, nolabait. Hori da egiten dugun ekarpena. Ondo, diru laguntzen plan estrategikoa daukagu eta hori oinarri hartuta hortik bidez berdinak zabaldu ditzakegu. Elkarteena eta gero alde batetik patrozinioa eta bereiztu batera ez egoteko bidea ona izan daiteke eta batzordera ekaineko azpal urrengora eramango dotzego lan denbora aukiteko landu eta onartuta gondagian horrela bada ja urrengo urterako. Eskerrik. Badeko zu zeu zer gehiago? Vale, GTI-ren partetik Ez dago ezer esateko. Bale, holan bada, bilkura oneri amaiera emango dotzegu, badinotzuete, bigarren fase honetako egoera ezberdinei erantzuna emateko azterketa egiten ari gara egun hauetan, eta, informazio guztia aforoak, desinfekzioak eta bar, eta irekiera berrien inguruan informazio eta bar daukagunean, informatuko jatzue, baina egia da, denbora behar direla gauzak ondo egin alizateko, azkenean, hori, beti bezala, gu herri udal txikia gara, errekurtso gitxikoa, eta, bestelako denbora ekstra bat behar dugu gauza guzti hauek, baina informatuak izango zarete, horrez zauki nolako. Bale, beste barik eskerrik asko dan hori, eta hurrengora arte. Jagon danok.